Kamar gutxi, badagoeneko, ordu batzuk pasata, manifestazio jendetsu hartatik, gaur Inaxio Oiartzabal, sareko bozera mailea dago gurekin. Oiartzabal jauna, egunon. Kaixo, egunon. Balorazio zertxo baite, lasaiago esan nahi dut, hasiera baten, eta dagoeneko entzuntzaituzte gulako ordezkari desberdinei. Bueno, egun hartakoaren balorazio positibo egiten, zuzenean galdetu nahi zut, itxaropena dago zuen, 23ko hau, azken urtea izan ote den urtarrilako manifestazio ezagun hori egindu zuena? Bueno, bai, balorazioa positiboa da, bai goizean egindako ekitaldiarena, bertan biktima ezberdinen realitateak eta mainguru interesgarri bat bizi izan genuelako. Eta arratsaldean ere bai, Bilboko kaleak jendez bete zirelako, irudiak berak garbi adierazten dutelako, ideologia ezberdinetako milaka eta milaka pertsona bildu ginela, azkenean, bukatzen ari den urruntze politika baten atarian gaudelako, baina salbuespenezko legedi bat indarrean dagoelako eta horri bertan bera geratzeko, eta azken urtea izango den edo ez, eta malez urruntze politika amaitze bidean badago, baina esan bezala salbuespen legedi bat eta salbuespen neurri asko indarrean daude, eta oraindik ere gradu progresioen ibilbide hori parez pare irekitzeko eta oztoporik gabe egiteko urruti gaude, eta horregatik esaten dugu bide luze bat egin degula, baina oraindik ere bide luze bat geratzen zaigula egiteko. Beste galdetu behar dizun, itxaropen horrekin egiten zenuten, orain arte lerroburua bati urruntze politika horren baitan zentratu delako ez da, eta lelo berria iragartzearekin batera eta manifestazioaren aurkezpenean ere erronka berri hori egiten zintelako referentzia. Alare, zaugarrietako bat, urtarrileko manifestazio horrena beti izaten da oso plurala izaten dela, aipatu duzu, ideologia desberdinak. Norbait alare, falta mota zenuen? Egia da, urruntze politikaren amaiera atari honetan, ematen duela edo, badago sektore bat arazoa amaitutzat edo arazoa konpondutzat eman dezaketena, guk, behin eta berez esaten dugu hori ez dela horrela. Urruntze politika bazen sufrimendu gehien eragiten zuen alor bat, eta sufrimendu hori egunerokoan, bai senideek eta bai ingurukoek bizizaten zutena, eta oso agerikoa zen izugarrizko eskubide urraketa zela. Baina horrek ez du esan nahi, arazoa erabat konponduta dagoenik eta larun batean, faltan bota baino, ez genuen, uste dugu beti parte hartzen duela nahi duenak, irekia da nahi duenak parte hartzeko, eta nahi egon nahi izan ez duenak etzen egon, baina gu geratzen gara bertan egon zirenekin, eta batez ere bertan zegoen sentimendu edo giro, positibo alai, azkenean, 34 urte luze iraun duen sufrimendu bat, urruntze politika bat amaitzear dagoelako, baina garbi ikusten zelako, azkenen urteetako lanketak, elkarrekintza horrek, elkar ulertzeak, elkarrekin adostasunak osatze horrek bere fruituak ere eman zitula, eta denon artean, momentu honetara iritsi garela, eta indarrak ere hartzeko, datorrenera ez delako erreza izango. COVID-a tarteko, mobilizazioek beste itxura bat izan dute azken urteotan, aurten ez da gainera deialdi desberdinik izan, Baiona eta Bilbokoak, guztiak Bilbon elkartu zaretelako, jendetsua izan da oso, baikorra esaten didazu. Bigarren fase horretarako, ala ere, nolako urre ikuspenak dauzkazu, ze jarrera politiko espero dituzu, ez hemen argi eta garbi iratu da, Espainiako gobernua, koalizio gobernu horrek aldaketa bat egin duela, eta urruntze politiko horrekin amaitzeko erabaki hartu duela. Bai, orain tokatzen zaiguna da, momentu honetan egonda datorrenari eustea, eta orain arte urruntze politikarekin oso erreza zen eta konsensua erabat oinarri sendo baten baitan zegoen eraikia, eta orain tokatzen zaiguna da, aipatzen den bigarren fase hori hitz egitea, berriro ere oinarri hori sendotzen hastea, naiz eta azkenengo hilabetetan eman diren gradu erregresioekin ikusi dugun zeintzuk diren oztopoak, mintzat oztopo batzuk zeintzuk diren, eta garbi ikusi da, aipatzen dugun etxeratze prozesu hori zein izan daitekeen, baina ze oztopo eta ze atzera buelta izan ditzakeen ere bai. Ikusita azkenengo urtean eskumenak ere Gasteizen egonda, horrek ahalbidetu duela eta aukera eman duela, pauso positibo batzuk ematea, baina garbi erakutsi duela entzutegi nazionaleko fiskaliaren jarrera hor egongo dela, ateak izten egongo dela etengabe, azkenengo asteetan ere ikusi genuen, ez soilik errekurso baten epaia ematean kartzelara itzultzeko autua hartuko dela, baizik eta errekurtsoa bera indarrean jartzen denean, orduan kartzelara itzultzeko aurrak esan nahi du, etengabe saiatzen ari direla oztopoiek geroz eta lehenago eta geroz eta handiagoak izatea. Audientzia Nazionalak doktrina ezarri zuelako deliturik larrienetan,
gradu horien inguruko zalantzarik aurkezten bali mazuen fiskalak, behin-behineko bertan bera usteko erabakia hartuko zuela. Uste duzuek, gobernu aldaketa bat egongo balitz, urte amaieran izandako hauteskundetan, fiskalaren jarrera baldintzatuta egongo litzatekela, oraindik ere, Audientzia Nazionalaren jarrera horrek zaildu egingo lukela hirugarren gradu gehiago igotea? Bai, bai, zalantzarik gabe jarrera horrek etengabe zailduko du eta gobernu aldaketa batek ere ekar dezake zurrunbilo bat, aldaketa bat. Bai, uste dugu dagoen gobernua egonda ere badagoela, beraien irakurketa eta beraien jarrera mendeku eta gorrotoan oinarrituta daukatenak, bai arlo politikoan agerikoa da ultraeskuina duen jarrera, baina baita edabide edota arlo juridikoan ere bai, jarrera hori hartzen ari direnak eta beraiek etengabe egongo dira oztopoiek jarri nahian eta daukaten aukera guztietan beraien irakurketa hori zabaltzen, pauso bat emanez horretan eta ardurak dituztenak gainera erabakiak hartuz. Hor badaudelako errekurtsoa jartzean eta interpretazioak direnak eta hori ja interpretazioa bera egiten duenaren ardura da eta jarrera da eta horrez da erabaki politiko soil bat, ez? Badago ere bai hor arduradun batzuk, beraien jarrera ere positiboa izango balitz, bidea erreztuko litzatekeela, baina bidea erreztea ez du esan nahi inungo ezer doan emango denik, baizik eta legeak dioenaren baitan bide hori normaltasunez egiteko aukera gainontzeko presoek bezala lege arrunta aplikatuz, eta nik uste hori dala etorkizunera jo behar dugun jo puntua eta denon artean iritsi behar geharen eszenatokia. Pentsatzen dut gainera etxeraren irudi berri erakutsitzen dutenean, Twitterren talde baten artean nolabaiteko eztabaida ere piztu zela etxera horrek ze esan nahi zeukan, asko kulertzen zutelako etxerak zuzenean etxera amnistia dei bati ere referentzia egiten ziola. Ze esango zenioke herritar horiei? Ba, oker da, hola. Garbi esaten genuen, bai aurkezpenean bertan egin zen irakurketan, bai sare sozialetan, saretik eta bai etxiratetikan ere bai azkenengo urteetan garbia da gure aldarria zein den, gure irakurketa zein den, eta garbia da guk etxeratze prozesu bat bultzatzen degula, pausoz pauso, graduz gradu iritsiko dena, legearen baitan eta legeak dioen ibilbide hori irekitzea soilik eskatzen dena eta lege arrunta aplikatzearena eta horren buelta nahasmena sortu nahi izan hori ez du gure ustez nahita egin den sormen bat izan da bai sare sozialetan eduki duen oihartzuna garbi dagoela gure irakurketan da gure aldarrikapenean ez amnistia ez impunitate eta ez degula bide hortatik jotzen baizik eta legeak dioenaren baitan bide hori egiten uztea. Hartu zuen oihartzunagatik, batez ere galdera, erantzuteko aukera izateko baita ere. Zentzu baten, larumat arratsaldean izandako manifestazioak nolabaiteko itzalpean uzten duelako, aurretiaz izaten den maienguru oso interesgarri bat, eta haren biktimez gain, beste biolentzia, beste indarkeria batzuen biktimak ere elkartzen direlako. Hor ze urratxeman behar dira oraindik eta ze presentzia izan behar du baita ere, belaunaldi berri kontatzeak zer gertatu zen? Ba, guk uste dugu, biktimen alorrean bide luze bat dagoela egiteko. Uste dugu, biktimen errekonozimenduan oraindik ere badagoela nun lan egin, zertan sakondu, biktima asko ez diralako errekonozituak, eta guretzako goizeko mailinguruak beste urrats bat esan nahi du, horrelako ekimenak antolatzean biktima ezberdinak elkarrekin hitz egitea, elkarrentzutea eta ikustea ze beharrik daukaten oso garrantzitsua da. Bertan gainera ere ordezkaritza oso zabal eta ezberdina egon zen Euskalduna Jauregian eta hor ikusi izan, bai Eusko Jaurlaritzan eta baita ere jendartean, biktima hauen errealitatearen ezagutzan, errekonozimenduan, oraindik hutsune asko daudela eta presoen egoera konpontze bidean edo konpontze kolanetan bezala biktimaren alorrean izugarrizko lana egiteko daukagula. Manifestazio horren atarian Euskal Telebista Consuelo Ordóñez, COVID terrorismoaren biktimen elkartea co-presidentea elkarrizketatu dut, hautxe testu ingurua beraz esandakoa. Nosotros nunca nos ha importado donde cumplan condena los presos de ETA. A nosotros lo que nos importa es que la cumplan. Si no hay arrepentimiento, no puede haber progresiones de grado. Y bueno, ya se encargará la Audiencia Nacional de revocar esos terceros grados si ve que no están arrepentidos. Y voy a estar siempre muy vigilante. Bueno, da mugaz ari zen, ez da? Eta horrein dik espetxen daudenetako presoek ere ze jarrera izan behar duten gradu progresio horiek lortu elizateko. Bai, azkenean, ikusi egun bezala, azkenean
bai jendarteko edo nor, bai biktima ezberdinek eta bai ordezkari ezberdinek esan dezakete beraien iritzia eta hori errespetagarria da guztiz, baina egia da gero legea bera eskuan daukatenak eta ardurak dauzkatenak legeari so egin behar diotela eta zer den damua eta nola izan behar duen, hori gero azkenean lehen aipatu dudan bezala interpretazio personaletan ere erortzen da eta guk uste dugu alor horretan presoek ere beraien ibilbidea egin dutela azken urteetan bide horretan pauso garrantzitsuak egon direla eta legeak dionaren baitan eta gainera egoera bera ezagutzen duten espetxe zuzendaritzetako informeek hala badiote Eusko Jaurlaritzak berak baieztatzen dituenak, ba ondoren errekurso bat Madridetik egoera ezagutzen ez duen instituzio batek sistematikoki errekurritzeak esan nahi du ez dela egoera bakoitza aztertzen dela, baizik eta sistematikoki egiten den momentuan jarrera irmo bat daukatela eta ibilbide bat guztiz oztopatzeko jarrera aktibo bat daukatela eta guk garbi daukagu eta beti esan dugun bezala bide horretan denok aurrera egiten egin beharko genuke, jendarteak hala behar duelako ere bai eta presoek egin duten ibilbide hori legeak dionaren baitan gradu progresioetan aurrera egiteko modukoa da. Iaxu Oiartzabal, eskerrik asko tarte batekin da gurean hitzetagatik. Bai, zuei. Goizeko 10ak eta bat albisteak eguneratuko ditugu egunon Euskadin. Egunon guztioi, Brasilen Bolsonaroren jarraitzaiek erakundeen egoitzetara egindako erasoaren osteko eguna dute. Herrialdean, demokraziak izan duen erasoaren aurrean nazioartetik gaitzespen mezuak iristen hasi dira, Eneko Zuberogoitia. Bai, dozenaka presidente eta gobernuk erakutsi diote babesa Lula da Silva presidenteari eta gaitzespen mezuak ere iritsi dira demokraziak izan duen erasoaren aurrean azkena Bretainiandiko lehen ministroa Rishi Sunak. Goizeko 6ak jo berri dira Brasilian, Brasileko hiriburuan eta gaur kalteak baloratzen hasteko eguna da. Momentuz dakiguna da hiru boteren eraikinetan txikizioak eragin dituztela eta presidentzia jauregian dokumentu garrantzitsuak eta suzko armak ere lapurtu dituztela. Momentu